Garraiolariak eta gaur greban. Bakarren batzuek deskonbokatu mendute greba, hortik, bihartik aurrera, beste batzuek ez, oraindik ere komeri batzuk izango ditugu. Eta garraiolariak aizue, ez dira kamioetan ibiltzen direna bakarrik, edo furgoneta txiki horietan, edo itsasontzietan, edo helikopteroetan ibiltzen direnak, ezta? Beste garraiolari txiki batzuk ere baditugu. Nik egia esan urte desente egin beharko nuke atzera, azkena horrelako motxila bat, liburuz eta fitxaz karratutako motxila bat bizkarrean eramaten nuena gogoratzeko, baina gaur egungo umeek aizue zenbat zama eramaten dute bizkarrean. Gehiegi, lar behar bada, horixe diote behintzat adituek, eta hori ikustera gure agurtzan joan da gaur arratsaldean Durango ikastolara. Ikastolan klaseak bukatu eta denak kalera. Hori bai, motxila bizkarrean zintzilik, baina komeni alda horremeste zama eramatea. Zenbait adituren ustez, motxilaren karga aurraren pisuaren 10% baino gutxiago izan behar da bizkarrezurreko arazorik ez izateko. Ez dakit nik gure gaztetxoek gomendioak kontutan hartzen dituzten. Zuen izena zein da? Urko, endikak. Urkok eta endikak motxilakin daude, egunero motxilakin klasera. Bai, ez da? Bai. Eta motxilan pixu asko. Bai. Zer daukazue motxilan, zer eramaten zuen? Liburuak eta gero jaberoa... Eta etxerako lanak. Gehien etxerako lanak. Eta etxerako lan horiek lan asko ematen aldizuete ikastolan. Bai. Lar. Estresa egiten da bie. Endika ditzu, 66 kilo. Pisatuko dugu motxila hemen, orain. Ez motxila pisatu hemen. Motxila bakarrik. Bost kilo eta erdi endikan motxilak. Endika, zenbat kilo zenituen? 66 esan dugu, ezta? 66 kilon 110, 6,6 kilo da. Eta endikan motxilak ditu 5 kilo eta erdi hemen ikusten da bezala. Orduan bere motxila kontrolen barrun sartzen da. Garazi, zure motxila pitxatu behar duguain. Garazi motxilak 6 kilo ditu. Tira, zure txanda da orain, ze harina Garazi, 39 kilo. Zuk auki behartzen duen motxila hontan, 3 kilo eta 900 gramu. Eta 6 kilo pixatzen ditu zure motxilak. Zuk eramaten alduzu motxila bizkarrean? Ez, zera lepoan mineik endozte. Aizue, baina motxilak arintzeko, badugu irtenbide bat. Premin asko geuzak, atzera eta aurrera erueti eta ez dekezu zendanak egunero eta ordu danetan. Ez da holku txarra, baina gero egin ahal izaten da hemen komeria, ez da, gero handere inoek eta maisu maestrek eta etxeko lan asko. Gure garaian